Gu bigarren mailako zegelako ikasleak gara. Otsailaren 17an inkubadora martxan jarri genuen. Bederatzi arrautz jarri genituen eta arrautz bat ustelduta zegoen. Orduan kendu genituen. 21 egun itxaron genituen. Orain 5 txita ditugu. Martxoaren 10ean jaio ziren, Beltxita, Ponpon, Blaki, Txoko eta Ilun. Beltxita, esan Beltxita. Ui! Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. La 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 la